Duela 25 urte, Euskal Gazte talde bat antolatu eta proiektu baten alde bildu zen. Dantza talde berri bat plazaratu eta gogor sartu zen euskal kulturaren inguruan, berehala, bere lehenengo emaitzak emanez. Guztion ilusioak posible egin zuen dantzak berreskuratzea, jantziak egitea eta hainbeste orduz entsaioetan aritzea. Guztion ilusio hauek gainera, itzali eta makurtu gabe bere lekua bilatu zuten orduko egoera politiko aldakorretan. 100 pertsona izan dira Iruña taldean, eta gaur egun 25 urte beranduago, orduan hasitako bideari jarraitzen diogu, hastapenetako ilusio horri eutsiz.
bada Iruñan talde bat, ezaguna dena, 20 urte betetzen, aurten dituena, 20 urte saltoka, ta falta direnak, Euskal Herrian zehar ibilia dena, eta Iruña taldea da bere izena, eta Iruña taldea da bere izena.
taldea, Euskal Danzari taldea. Qué bien te ha salido eso. ¿Ha visto? ¿Ha visto? Y además ese gazpachito que ellos dicen de Euskal Herria. Exactamente. Dentro de este grupo, el Chum Chum de Ochagavia. Vaya nombrecito, ¿eh? Seguro Casi. Se lo está quedando, ¿eh? Se lo está quedando, bueno. Espadanza de Durango, Ianti, Miquilari Danza, Sordiña y Contradanza. Creo que he anotado bien, ¿no? Contradanza. Perfectamente. ¿Lo estamos diciendo bien? Yo creo que sí. ¡Uy, qué bien! Por lo menos-
Juhu!